Bueno, batzordeekin jarraituko dugu, ondoren gai zerrendako 3. puntua. Batzordeak eskatutako agerraldia aurkezteko Bizipoza elkartea. Bizipoza eskola eta Eusko Jaurlaritzari egin zaion proposamena. Gurekin, Maider Izagirre, Luisma Landaluze eta Nerea Godoi ditugu. Beraz, orain 20 minutu dituzuen, duzun bezala banatu, eta nahi duzunien, hasi. Bueno, egunon guztioi, eta hasi aurretik eskerrik asko gaur hemen egoteko aukera emateagatik. Hasi aurretik hemen gaudenok aurkeztuko ditut. Luis Malandaduzen, nire eskerrean, gure zeinak eta Bizipoza elkarteetako kidea, gurasoa eta jubilatua dagoen irakaslea, eta Luismaren eskerretara Maider Izagirre Txoperena, sare publikoko irakaslea, gaur egun Amazorrain ikastolako zuzendaria, eta Bizipoza eskolako proba pilotuetan parte hartu zuen LH 5. mailan. Bizipoza eskola tresna erabiltzen dute oraindik ere bere eskolan, eta ni neu, Nerea Godoi naiz, Bizipoza elkarteko kidea, San Filipo elkarteko kidea ere bai, eta hezkuntza bereziko espezialista naiz, hezkuntza publikoan. Bueno, hau esan da gaur Bizipoza elkartea aurkeztera gatoz eta zehazki Bizipoza eskola proiektua eta tresna. Horrekin batera, elkarlanerako proposamena helarazi nahi dizuegu eta zubigintza egitera gatozela. Guzti hau, hiruron hitzartzeekin azalduko dizuegu. Bueno, lehenik eta behin ni hasiko naiz, Bizipoza zer den azaltzen eta ondoren Bizipoza eskola aurkeztuko dut. Bizipoza irabazi asmorik gabeko gizarte egintza egitasmoa da eta gaur egun Euskal Herri osoko 38 elkartek osatzen dute. Naiz eta beti gauden irekiak elkarte gehiago hartzera eta beti beso zabalik. Elkarte hauek lantzen duten gaiaren arabera, 5 arlotan selkatzen ditugu. Baditugu kultura aniztasuna lantzen duten elkarteak, heriotza, gaixotasunak, aniztasun funtzionala eta familia aniztasuna. Bai orientazioa eta baita identitatea ere. Hauekin batera, 23 bazkide ditugu, aurreko 38 hauetako hainbat elkarte eta zenbait gizarte eragile direnak. 11 babesle, enpresak, kooperatibak, administrazio publiko ere bai, 140 voluntario eta Bizipoza eskola webguneak dituen, hemen proiektatzen ari garen honek dituen, 650 erabiltzaile. Elkarte bakoitzak bere eremuan eragiten duen arren Bizipozak elkartzen gaitu. Izan ere, denok dugu helburu berdina eta hori da euskaratik eta euskaraz denona eta denontzat izango den mundu bat eraikitzea eta hori da gure helburu eta gure aldarri. Eta hori guztia noski elkarrekin, eta auzolanean. Bizipozak urtean zehar hainbat ekintza antolatzen ditu, Bizipoza jaia, Durangoko azoka, jardunaldia eta voluntario kanpaina, eta urteetan, gutxi gora bera azken 10 bat urteetan, hainbat proiektu ere egin ditugu, bai gure elkarteak oinarri beti. Hauek dira komikiak, marrazki bizidunak, doku weba, kantu eta bideoklipak, koreografiak eta karaokeak besteak beste. Hauek burutu izan ditugu, gai guzti hauek gizarteratzeko, sentsibilizatzeko eta balioak zabaltzeko asmoz. Orduan, guzti hau oinarri, Bizipoza eskola proiektua 2021-2024 artean sortu genuen, behar bati erantzuteko eta hutsune bat betetzeko. Honela, bizipozaeskola.eu, hemen ikusten duzuen webgunea, 2023ko abenduan plazaratu genuen, eta aurretik, tresna honen erabilgarritasuna eta malgutasuna baloratu genituen Euskal Herri osoko eremu desberdinetan egindako froga pilotoetan. Webguneko materiala, hezkuntza formala, hemen ikusten duguna, hezkuntza formala, ez formala eta herrigintzara bideratua dago, benetan pentsatzen dugulako 3 eremu hauek saretzen direnean eta elkarrekin aritzen direnean, benetan dela esanguratsua hezkuntza. Orduan, bai formalean edo bai hezkuntza formalean sartuko bagina, aurkituko ditugu beti gai hauek lantzeko. Hementxe proiektatuko ditut. Lehenik eta behin zer da Bizipoza, voluntariotza eta Bizipozaren jaia, norbere buruaren ezagutza eta taldekidetasuna, beti gai hauei eusten diagulako bestela 3. pertsonan, ezta? Atzerritik datozenak dira, edo gaixorik daudenak dira, edo aniztasun funtzionala dutenak dira, baina gu ere, ez bagara nor eta bagara horren parte ere bai. Eta gero, aurretik aipatu ditudan, eta elkarteak
elkarteen bost arlo horiek ere ikusten ditugu aniztasun funtzionala, familia aniztasuna, eta abar. Gai guzti hauek lantzeko, aresten aipatutako proiektuetako sorkuntzak, bertsozale elkartearen bertsosortak, elkarteek sortua zuten materiala eta biziposak eskolarako sortu duen materiala aurkitu dezakegu. Edo zeinen barruan sartzen bagara, esate baterako honen barruan, hemen aurkituko ditugu, hainbat eta hainbat jarduera. Jarduera, ikasegoera, proiektu eta abar. Eta alde batetik, hizkuntza formalera bideratu da daudenak, hizkuntza maila guztietara bideratzen ditugu, hemen ikusten ditugu aurre eta lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza, goi mailako hezkuntza eta gela egonkorra, gure elkartetako erabiltzaile asko gela egonkorreko ikasle baitira, eta hezkuntza formalean gauza bera aurkituko genuke, baina hizkuntza mailaren edo hizkuntza zailtasunaren arabera sailkatua. Eta guzti hau, hemen lupa honetan sakatu ezkero, filtro bidezko bilaketa batekin, errazago aurkituko dugu, nahi dugun hori, zehaztasun handiago aurkitzeko, esate baterako aurre hezkuntzan minbizia landu nahi badu, horixe aukeratu beharko genuke. Honekin batera, badugu egutegi bateren, fisikoan bidaltzen duguna ikasturte oraintxe, abendu aldera bidaltzen duguna Euskal Herriko ikastetxe guztietara, eta hemen webunean online aurkitu dezakeguna. Hemen biltzen dira, gure elkarteek lantzen dituzten edo ospatzen dituzten nazioarteko egunik esanguratsuenak, eta gero beste hainbat ere, ezta? Denok aldarrikatu behar ditugunak, eta aldarrikatzen ditugunak gaur egun. Eta hemen lotura zuzen aurkituko dugu ere, beste elkarteekiko, edo materialekiko, jarduera zehatzekiko, hori guztia hemen jasoa dago. Eta ekarri dugu ere, bai okerrezpanago, hemen dago egutegia fisikoan. Bizipos eskolara sartzeko erregistratu egin behar da, izen ematea doakoa da, eta webgune guztia ere doakoa. Eta gero erabilterraza eta lagungarria den tresna da, eremu guztietara egokitzen dena, eta gaiei erabateko fidagarritasunez eusten diena. Izan ere elkarteak ditu oinarri, eta elkarteena eta gu guztiona delako landu nahi dugun errealitatea. Hortaz orain hitza emango diot Luisma Landaluzeri, elkarteetako kide bezala hitz egingo duena. Eskumako ez, bale. Eskerrik asko, Bueno, nik aipatuko dizuet apur bat, elkarten ikuspegitik nola ikusten dugun eta zergaiti sortzen dan material hau, ez? Zoritxarrez, gure seme-alabek ez dute jokatzen gainontzekoen liga berean. Sarritan bai inklusioa eta bai beraien eskubideak ez daude bermatuta. Zoritxarrez dinot. Eta nolabait, elkarte hauek, iaia biziposan dauden elkarte guztiak, etorri dira, erakunde publikoek asetzen ez daben egoera bat betetzera edo behintzat alegin horretan saiatzera, ez. Orduan, abia puntua da nahiko komplikatua, ez, gure seme-alaba bentzat. Gure elkartea zehazki, gaixotasun arraroen inguruko elkarte bata, pizka bat neska mutil hoiei eta bere gurasoi lagundu nahian sortutakoa. Gure seme-alabek, eta hori urteekin ikusi dugu, ikusezinak dira. Eta denak daude, biziposa inguruan dauden neska mutil guztiak, denak daude egoera zaurgarrian. Denak dira zaurgarriak edo denak dute egoeraren bat, laguntza berezia edo laguntza beste mota batakoa behar dutenak. Guk elkarteetatik lortu nahi dugun horrez gain, bai nahi dugu hortik ikusgarritasun hori bermatzea. Ez bakarrik gure seme-alabek dituzten premiak edo zuzeneko gauzak betetzea edo danadalakoa. Baita ere, gizarte mailan guk aldarrikatu nahi dugu egoera hau. Gure seme-alabak ikusgarriak izan daitezen. Sarritan, eta nire semearen kasuan adibidez, ezin izan du inoiz eskola arruntean egon. Berak ezintasun handia du, agian bideratutako zera, ez da txarrena, baina ikusgarrintasun hori lortu nahian beti
ibili gara hor elkarteak jotake. Gau, ez da bakarrik hezkuntza, hemen hezkuntza batzordean gaude eta hezkuntzan badago zeregina. Eta horregaitik saiatu gara elkartetatik material hauek prestatzen, ze guk bakoitzak gure eremuan ondo dakigu gure seme-alabek zer behar daben eta zerk hobetzen duen beraien egoera. Zentzu horretan, horregaitik, alegin handia egin dugu, eta materialen atzean elkarteak gagoz. Ez dago beste editorial bat, ez, elkarteak gagoz. Eta guk ondo dakigu gure seme-alaben premiak eta egoera zein dan. Eta hori eskaintzen dugu eskuzabal doan komunitate osoari, irakasle guztiei. Jakin dezaten alako kasuren bat daukatenean, nola jokatu, zer egin, pixka bat orientabide. Elkar lan hori aldarrikatzen dugu gaur hemen, ez? Ze, azken finean, familiok dakiguna eta familiok bizi duguna komunitate osoaren esku jartzea gure seme-alabei eta beste batzuei, ze azkenean gure seme-alabak gero eta nagusiagoak dira, baina dinot, hori baliagarri erraminta oso ona izan daiteke, ze eskoletan eta ikasgeletan anistasun osoa dago, gizartean dagoen. Anistasuna plazaratzen da ikasgeletan. Eta sarritan irakasleok, eta ni irakasle izan naiz 39 urtetan, ez dugu jakin aurrean genituen kasu batzuei nola aurre egin edo nola landu beste kideekin neska edo mutil horren egoera zehatza, ez? Eta nire sasoia mentzat San Googleen bilatzen genuena danazan edo gazteleraz edo ingelesez eta eser gitxi zegoen gauza zehatzetaz. Zulo hori edo utzune hori betetzeko asmoz egin dugu guzti hau. Gure kabuz, laguntzak hemenetan bilatuz, eta hori izan da asmoa. Eta hau aurkestera gatoz, eta, uste dugu interesgarria dala gure ikuspegiti behintzat, eta, zuek ere baloratu ahal izango duz. Eta aurrera, zebestela, lusatzen ezten bagara, denbora aurrera doan. Ni eskolara jetxiko naiz, bai. Orduan, ni hasi nahiko nuke nire hitzartzea pixka bat aipamena egiten hezkuntza sailak baduelako edo lehenengo plan estrategikoa garatzen ari dana, 24-28 ikasturte artean edo landuko dena edo garatu nahi dena. Horren testu inguruan ikasturte hasieran, etapa desberdinetan, ikasturte hasierako ebazpena daukagu, bertan jasotzen da ikasturteko antolaketa nola izango dan, eta ikasturte hontarako erronkak edo lanildoetako bat, bada, bizikidetza, hezkidetza, ongizate emozionala, ez? Orduan, guri iruditzen zaigu arlo horretan, ekarpen handia egin dezakela material guzti honek, ez? Azkenean, izango litzateke modu bat ere hezkuntza sailarekin, lanketa bat, elkarlan bat egiteko, gutxi gora bera, helburu berdinen bidez edo, ez? Orduan, ze bermatzen digun material honek, guk eukidegun esperientziaren aldetik, lehenengo gauza, anistasuna eta inklusioa, ez? Aipatu behar ditugu. Hemen esan dan bezala, material guzti hau elkartetatik abiatu da, eta guretzat eskoletan hori berme bada, ez? Aigeala anistasuna eta inklusioa lantzen, begira da gaurkotu batetik eta garaikide batetik, ez? Eta benetan bai ari garela inklusioa eta anistasuna lantzen, ez? Beste alde batetik material honek daukan beste alderdi bat da ere bai, kurrikulumarekin lotu daitekela erabat, ez? Bai arlo nagusiekin, bai kompetentzia garatzeko momentuarekin, eta baita ere transversalak izan daitezken hainbat gai ere lantzeko aukera ematen duela, ez? Bestetik, eta gaur egun bizi dugun jendartean pixka bat igual, gero eta gutxiago nabaritzen diren balore horiek, ez? Sustatzen dira bertan. Errespetua dela, empatia dela, norberaren ongizatea dela, berdintasuna dela, ez? Orduan, horrek ere, badauka bere indargunea, ezta? Eta gero bestetik, nik esango nuke ere bai oso material malgua dela, ez? Hor ditugu proposamen
desberdinak, hainbat proposamen ditugu, eta zuk gelan, dakazun errealitatera egokitu ditzakezu, ez? Hor daukazu, pautatua daukazu zerbait, baino era berean, astentzaren hortatik bukatu dezakezu beste zerbaitetan, eta material honek berak eman dizu bidea, ez? Edo eman dizu abia puntua beste hainbat arloetara iristeko, ez? Eta gero hortaz aparte ere bai, iruditzen gure bai, perfil oso desberdinak dituzten eskolak ditugu, autonomia erkidegoan, ez? Egon daitezke landa eskolak, egon daitezke eskola handiagoak, hirian daudenak kokatuak, herrietan daudenak kokatuak, eta material hau egokitzen da errealitate bakoitzera, ez? Orduan, adibide bezala jarriko dugu, 2020-21 ikasturtean, oraindik ere egitasmo guzti hau martxan jarri gabe zeola, Gipuzkoan Aiako eskolan adibidez, landa eremuko eskola txiki badala, egin genuen lanketa bat, Aspanogirekin batera, otsailean hor aipatu den egutegi horretan, hor min bizidunen eguna badago, seinalatua, eta, hirugarren LH iruntzeuden ikasleekin egin genuen lanketa bat, Aspanogirekin batera, umeek gutunak idatzi zizkieten ospitalean gaixo zeuden umei, marrazkiak ere bai, eta, gero Aspanogiren bidez, iritsi zian gutun guzti horiek ospitaletara, ez? Egin genuen, momentu horretan, bazeuden abestiak eta bideoklipak, piraten indarra abesti hartu genuen, eta hori oinarri bezala hartuta, lanketa hori egin genuen eta bideratu genuen horrela, ez? Balio izan zigun kurrikulumaren alderdi desberdinak lantzeko, bai hizkuntza dela, bai gutunak direla eta bar, eta gero bideo bat osatu genuen eta zabaldu genuen, ez? Gero aparte hartu genuen esan duen bezala nereak, ematen ditugu, ez? Hezkuntza publikoan ere, oaintxe hemen gaude eta hurrengoan gaude, ez? Orduan, 2022-23 ikasturtean, material honekin hasi zenean bizipoza, ez? Aukera mantzitzaigun, ni orduan Donostiko Amazorrain ikastolan egon, eta aukera mantzitzaigun froga piloto horietan parte hartzeko. Eta hemen erakutsi dian, hezkuntza formaleko LH bosteko taldean, egin genuen lanketa bat, norbere buruaren ezagutza eta taldekidetasunaren inguruan, hor proposatzen ziren jarduera desberdinekin, identitatea eta genero rolak ere landu genituen, martxoaren 8 buelta horretan, aukeratu genituen euskal ipuin tradizionalak eta eraldatu genituen genero ikuspegia txertatuta, soldata arrakala lantzeko jarduera burutu genuen ere bai, eta bukatzeko baita ere landu genuen hor kulturaniztasuna, bakelan bagenuelako errealitate bat, eta kulturaniztasuna landu genuen, eta bertatik atera zan, xenofobia eta arrazakeriaren aurkako egunean, familiekin batera egin genuen, aldarrikapen festa edo, ez? Orduan, hor daude adibide desberdinak, eta esan bezala nik uste hori oso malgua dela, egokitu daitekela oso errex gelara, begirada gaurkotu batetik, berme bat izanik hori, eta gero hori, ez? Izan daitekela abia puntua oraindik ere lanketa sakonagoak egiteko. Toixe. Eskerrik asko. Eta maitzeko 2 minututan, bai zehaztu nahiko genuke, ona etortzearen helburua eta orain arte hezkuntza sailan izan ditugun bileren helburua. Hezkuntza sailan ere egonda gaude, Pedrosa sailburuarekin, bere sailburu ordea Lucia Torraldairekin, gero Mikel Juaristi berrikuntzako buruarekin, denok izan dute honen berri eta denak. Eta gure asmoa da, elkarlan bat bultzatzea. Honen helburu nagusia da eskola guztietara helaraztea hau, baina ez e-mail batez, link bat, hemen duzue material hau, horrek badakigu ez duela inongo eraginik. Gure asmoa da, eta hor diru bat lortuko balitz, pertsona bat hartu eta eskolaz eskola joan dadin, hau asaltzen, hau erakusten, irakasleei helarazten proposamen hau. Hau tresna bat da, erabiliko duten edo ez gero beraien esku egongo da hori dudarik gabe. Hau ez da kurrikulunean beharrezko txertatu behar ezer, ez. Hau da proposamen bat. Halako egoera baten aurrean ikusten duten bere burua, gogoratu, hemen duzu tresna bat erabilgarri izan daitekena, ez?
Eta orduan, helburu nagusia da, Euskal Herriko edo elkarte autonomoko eskola guztietara edo ikastetxe guztietara helaraztea. Eta eraginkortasuna plazaratzeko. Azken finean eskoletara gauza pilo bat heltzen dira. Orduan, pertsona bat ez badabil, joan, azaldu, aurkeztu, irakaslekin egon, eta frogatu hau, ez dakiz zer, bestela ez da lortzen eraginkortasun hori, eta hori da gure helburua, ez? Apur bat, eta gure webgunea osatzen joan, elkarte berriak liatu rollo honetan, esan gure dut, hau sare handiago bat bihurtzea, eta da beti gure seme-alaben onurarako izan daiteken erantzun baten alde, ez? Hori izan asmoa. Eta zubilana nahiko genuke. Eta azkenean dirutaz hitz egiten dugunean, baina ona ez gatoz biziposarentzat dirua eskatzen, ez. Diru hori izango litzateke benetan material hauek eta proposamen hau helarazteko irakaslegoari. Hori da helburu nagusia. Ezagutzu dezaten, ikus dezaten hau daukatela eskura, eta halako egoera baten aurrean nora jo daukatela. Hori da, ez? Eta, bueno, ez dakit beste gauza handirik dagoen esateko, saiatu gara denpora laburrean, zeka honek beharko luke denpora pilo bat benetan nondik atozen eta norantza goazen eta zel buru, baina, bueno, tarte hau ematearren gure eskerri beroena benetan. Guretzako oso garrantzitsua da alako tokietan gure egoerak baino, egoerak agian ez dira, baina irtenbide hauek edo egoera hauei aurre egiteko edo pixka lagungarri izateko ze bide izan ditzakegun, ez? Eta bueno, honekin usten dugu, agian gauza asko gelditu dira. Bai. Eskerrik asko, entzutearren eta... Eskerrik asko, oain taldei emango diet txanda, 10 minutu izango dutu bakoitzak, eta txikinetik ondira hasiko gara, beraz, Euskal Sozialistan taldetik, Janto Andrea, zurea daitza. Eskerrik asko, batzordeburu Andrea. Bueno, eskerrak ematea por la presentación que nos han hecho. También darles la bienvenida a esta comisión. La verdad es que, plantean unos materiales muy interesantes y agradecemos, ¿no?, que nos los trasladen y también escuchar que están en contacto con el departamento, que están hablando con el departamento y, bueno, pues por parte de este grupo, de mi grupo, del Partido Socialista y también de este Parlamento, pues acompañarles en la medida de lo posible y agradecerles la iniciativa. Nada más por nuestra parte. Eskerrik asko, Janto Andrea, EH Bildu taldetik, Arreze jauna, zurea daitza. Bai, eskerrik asko batzordeburu eta ongi etorri nerea Luis Matane Maider batzorde hontara. Izugarrizko garrantzia dauka zuen agerraldiak, duzuen helburu bati erantzuten laguntzen diolako eta da ikusgarritasuna. Ziurrenik asko hitz egiten da azken urteetan, hau sartuko nez esatera ikasle zaurgarrien inguruan, baina gutxi egiten dalan beraiekin, eta lar gutxi ikastetxetara jaitsiz eta eskoletako errealitateak ezagutaraziz eta praktikan jarriz. Nolabait, bizipozak egiten duzuena bai da, sistemak berak, hezkuntza sistemak eta jendarteak orokorrean bazterrean kokatzen dituen ikasle hoiek, ez dakit erdigunera ekartzen dituzuen, edo agian bazter hoietan erdigune berriak sortzen dituzue, ikasle hoiek, gazte hoiek, aur guzti hoiek, beraien bizikalitatea, beraien estiketa, beraien biziprozesu guztia, alik eta modurik egokienean, modurik duinenean, eta alik eta modurik zuek bestelako elkarte batentzat, ez dakit hitz egokiena den, baina normalenean garatu dezaten. Iruditzen zait importantea dela legebiltzarreko hezkuntza batzorde hontan egotea, badelako nolabait egiten duzuen lanaren aitortza bat ere.
Eta iruditzen zait importantea, aipatu duzuen esaldi bat, esan duzuelako, administrazio publikoek asetzen ez dituzten egoerak asetzera datorrela bizipoza. Eta baten batek esan lezake nolabait bizipoza hiltzeko jaio den proiektu badela, administrazio publikoek bere gain hartuko dituztelako funtzioiek edo horren esperoan, eta nik hori emendatuko nuke. Bizipoza hiltzeko jaio ez den elkarte bat bestela ulertzen dugulako guk, iruditzen zaigulako naiz eta administrazio publikoek dituzten zereginetan bizipozak egiten duen hori asumitu, izugarrizko balioa duela zuek egiten duzuen lana. Eta iruditzen zait, bizipoza bezalako elkarteak badirela horren beste aldiz hitz egiten dugun, eta aipatu duzu ez zuek ere, auzolanarekin eta zubigintzaren adibide praktiko bat. Dozenaka elkarte zaudetelako bertan lanean, dozenaka elkartere oso ezberdinen artean elkarrekintza sustatzen duzuelako, eta gainera hori guztia ikasle eta gazte eta aurroien onuraz eskoletara bertara eramaten duzuelako. Horregatik iruditzen zait bazaretela nolabait erregintzaren lekuko praktiko bat. Eta gainera gaur aurkeztu diguzuen tresna, okerez banago, tresna irekia da, webgune baten forma hartzen duena, baina materialgintza guztia hor txertatua duzue, beraz irekia da, edozeinentzat, euskeraz da, askotan kontrajarriak diren baieztapen asko egiten direlako, eta badirudielako zenbait proiektu, zenbait pertsonentzat euskeraz egitea ez dela egokia, eta zuek horri buelta bat ematen diozu eta euskeraz ere egiten duzu, eta gainera irekia eta euskeraz izateaz gain erabat doakoa den proiektuak txertatzen dituzue. Nik uste dut kurrikulum arautu ofizialean sartzen ez diren gaiak lantzen dituzue, aipatu duzue, sexu eta genero aniztasuna, heriotza, eta bar, aipatu dituzuen gai guzti horiek, baina 2025 urtean hausnartu beharko genuke eta gogoeta egin beharko genuke araututako kurrikulum ofizial horrek izan behar dituen edukien inguruan, eta agian arautuak ez dauden eta modu bolondrez baten lantzen dituzuen eduki guzti horiek agian egon beharko lukete arautuago eta ofizialago kurrikulumean txertatuak. Askotan, inklusioaz eta barrez hitz egiten dugunean gatozelako konpontzera sortu den arazo bat. Eta agian modu ofizialago baten, arautuago baten, kontenplatuko balira zuek eta zuen elkarteek lantzen dituzuen eduki guzti horiek, agian ez ginateke arazo edo gatazka horiek konpontzera helduko, jatorriz landuko genituzkelako. Azken finean, hitz egiten duzuelako aur eta gazte horien eguneroko bizitzez. Eta eskolatik kanpo jorratzen ditugun, egunerokoan jorratzen ditugun, ohiko gaiez. Hau esan da, aipatu duzue, izan duzuela, edo baduzuela, edo jarri zaretela, aipatu dituzue, hezkuntza sailarekin harremanetan, eta jakin nahiko nuke, ez duzuelako aipatu, ea harreman hortan, hezkuntza sailarekin izan duzuen harreman hortan, zer nolako, ez jarrera baizik, eta feedbacka edo jaso duzuen beraien aldetik. Lotuta, aurreko batzordean azpiegituraen inguruan egon gara hitz egiten, eta gaur aurkeztu digu hezkuntza sailburuak azpiegitura plana irekia dena eta ikarpenetarako aukera eman dezakena, baina aipatu dituzue ikasturte hasierako ebazpena,
urtero hezkuntza sailak ikastetxe guztiei bidaltzen diena, non inklusioaz, eskidetzaz eta barrez hitz egiten den, eta jakin nahiko nuke nolabait ea ikasturte hasierako ebazpen hori, edo hoiek, urteetan zehar egiten diren hoiek, egiterakoan, zuek nolabait, edo zuen elkarteak, edo zuen edukiak, hobeto esan da, kontutan hartzen diren, edo ez diren kontutan hartzen, eta berdina, ea zuekin kontutan izan zaituzteten, jakingo duzue publikatu da duela hilabete gutxi, hezkuntza legeaz geroztik, datozen urteetarako Euskal Eskola Publikoaren lehenengo plan estrategikoa. Eta jakin nahiko nukea Euskal Eskola Publikoaren lehenengo plan estrategiko hori osatze aldera, zuen elkartegintza konglomeratu guzti hau kontutan hartu den edo ez den kontutan hartu. Hirugarrenik hezkuntza sailari dagokionean, gaur goizean, duela pare bat ordua aurkeztu zaigu azpiegitura plana, eta jakin nahiko nuke ere, kontutan hartuta ezgaitasuna duten ikasleen elkarteak ere biltzen dituzuela, eta mugikortasunari dagokionan ere irisgarritasun falta oso handiak dituzten aurrak eta gazteak saretuta daudela zuen elkartegintza hortan, jakin nahiko nuke ere plan horren osaketan zuekin kontutan izan zaituzteten, edo nolabaiteko ekarpenak egiteko aukerarik izan duzuen, eta laugarrena, hau gonbidapen bat besterik ez da, nirea, martxan dago eskola bikaina denontzat segregazioari aurre egiteko maila, ikasturte honetan zehar luzatzen ari dira beraien lanak, eta ikasturte bukaeran maiatza ekaina bitarte hortan segregazioaren kontrako mahai horrek bere fruituak emango ditu, besteak beste inklusiorako estrategia bat definituz, eta eskola bikaina denontzat letra larriz definitzeko asmoarekin. Euskal Herria Bilduk bertan parte hartzen dugu, eta ikusita zuen elkartegintzan ze elkartek parte hartzen dute, baieztatzen dut zuek ez duzuela parte hartzen mahai hortan. Eta jakin nahiko nuke mahai hortan parte hartzeko gonbiterik jaso duzuen, edo borondaterik aurkeztu duzuen, edo inkluso zuen burua ikusiko zenuketen inklusioaren aldeko horrelako foro baten antzekoak diren elkarte batzuk badaudelako bertan ordezkatuak. Eta besterik gabe, zuen lana aitortzea, eta eskerrak ematea egiten duzuen lan guzti horrengatik. Eskerrik asko Arrese jauna, Eusko Abertzale taldetik, Bilbao Andrea, zure daitza. Eskerrik asko, mahaiburu Andrea, eta ondo etorri Nerea Luisma eta Maider. Eta eskerrik asko hiruoi, zuen elkartearen eta proiektuaren barri emoten etortzeagaitik, agerraldi hau eskatzeagaitik, eta zelan ez, emondo eskuzuzan azalpenakaitik be. Azteko nik uste dut gure taldearen izenean baina nahiko neukela balioan jarri biziposa elkarteak egiten dauan lana, eta lan polita da, gainera egiten dozuna polita, ez dinot polita zentzu nioino hortan, baizik eta lan polita lan eraginkorra egiten dozuelako, ez? Uste dut gainera eraginkorra dela batetik bai gizartearen kohesioa sendotzeko baliagarria dalako, komunitatez edo komunitatez esaten dodanean esan nahi dut afektatu taldeak horrik zelan integratzen diren gainontzekoekin batera eta bestetik esango neuke baita be egoera zaurgarria bizi daben familiak babestuago eta erosoago sentitzeko ekimenak be bultzatzen dozu esalako, ez? Ez dut ikusten gainera ezelango kontraesanik biziposa elkartearen eta Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza sailetik egiten eta bultzatzen dan jardunaren edo jardueraren artean, are gehiago, esango neuke bat egiten dozuela oroar helburu nagusi hortan, ez? Eta helburu nagusi hori izango litzateke ikasle guztien diranak direla eta dabezan gaitasunak dabezala eta dabezan desgaitasunak dabezala ikasle guzti horrein garapen pertsonalean
laguntzean eta kompetentziak eta tresnak emotean biharko gizartean, helduarora heltzen diranean, bazkenean, herritar aktibo eta arduratzu izateko aukera izan dagien eta hala parte hartu dagien gure gizartean, ez? Uste dut bilatu beharko litzatekena da, zuek aurreratu dozu zerbait, baina zein izan daiteken benetan dagozan programekiko gehitzen dozuen balio erantzi hori, osagarritasuna zein puntutan dagoen zehatz, eta zein izan daiteken bidea uztartu ahal izateko faltadan hori jardueren arteko koordinazio egokia bideratuz. Ze hezkuntza sailak berak ere baditu programa bereziak, zein giza baliabideak, direla aholkulariak, zein beste mota bateko profesionalak, zeregin antzekoetan edo eta berberetan aritu izan daiteke zanak. Eta lehenengo egin beharko litzatekena da horrein lana eta guztion lan hori sendotu, ez? Adibidez, ez dakit burura etortzen jat, bizikasi moduko programa bat, zeinetan bizikidetzaren aldeko apustu argia egiten dagoen estrategia zabal batan, ez? Eta horren barruan gainean nik aipatuko neukez bi kontu bizikasi horren barruan, batetik parte hartzea eta elkarlana gizarte eragileekin batera, gizarte eragile eta hezkuntza eragileen artean, eta baita ere topagune moduan funtzionatzen dagoela. Azken baten elkarrekin ikasteko eta prestatzeko aukera eskaintzen dagoelako, ez? Eta horrela ikusten dut nik biziposa barruan dagozan elkarte desberdinen artean. Orduan, paralelismoak ugari direla uste dut. Zer adostu beharko litzateke edo zelan egin daikegu aurrera guzti hontan. Gure eretzian batetik estrategiak eurak zabalak izan behar dira, ezin dira izan ekimen puntualak edo bakoitzak bere aldetik egiten ditunak. Estrategia zabalak izan behar dira eta sortzen doazen ekimen ugari eta askotarikoak estrategia horren edo marko estrategiko horren barne txertatu beharko litzatekez. Eragina zabaldu egin beharra dago. Eta bai ikasgelatik, zein ikasgelatik kanpo, zein eskolatik haratago. Herriko eremutara eta edatuz. Eta elkarlanean garatutakoak izan behar dira, dagozan baliabideak, bai pertsonalak, azpiegiturazkoak, naiz ekonomikoak, baliatuz. Zuek aipatu dozue, baita ere hezkuntza formala, informala, eta gainontzeko, herrigintza aipatu dozuenik gainontzeko herrigintza entitate jarriko neukez, hezkuntza formala eta informala zer badira herrigintza dira, baina entitate horre ikustiak ere elkarlanean aritu beharko litzatekez. Balio erantzia gehitu eta ekimenak koordinatu, hori funtzeskoa ikusten dut, indarrak metatu, eta gero aipatu dozue, baita kurrikulumarekin lotu daitekezala material horrik. Eta, klaro, hor prestatutako materiala, gainera malgua izanik eta gelera desberdinen realitatetara egokitu daitekena, nik hor ikusten dut, azkenean hezkuntza administrazioak kurrikulum ofizial bat dauka, estandar pedagogiko batzuk eta berrikusitako eduki batzuk eta antolatuta, eta hor ikusi beharko litzateke komila artean administrazio hortatik kanpoko hori jartzen dute komila artean kurrikulumera sartu behar dana, ikusi beharko litzateke zer sartzen dugun, zelan sartzen dugun, eta zelan abordatu. Azken baten, zein irizpiden arabera, nola ebaluatzen dan, zelan gainbegiratzen dan, nork gainbegiratu behar daban, guzti hori nahiko konplexua egiten jat, eta uste dut abordatu beharreko gai bat badala. Elkarlana bultzatzea da helburua, azken baten, eta ikusi beharko litzateke zein dan basuek eta hezkuntza administrazioaren artean bilatu behar dozuen elkarlanerako lurzoru hori eta zelan lortu guztien arteko eraginkortasuna sendotzea, gehitzea, hobetzea jarri nahi duzuen aditza, baina zentzu hortan lerrokatuta. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bilbao Andrea. Orain, 10 minutu dituzue, erantzuteko edo informazioa handitzeko. Bale, eskerrik asko guztioi, beste behin ere, arretaz entzutearren eta arretaz erantzutearren ere bai. 10 minutu ditugunez, azalpenak bezala saiatuko gara gure artean erantzunak banatzen, eta aipatu dugu materiala ez,
egoera zaurgarrian dauden familiak, aurra hauek eta abar, baina materiala ez da haientzat ere bada. Azkenean, haiekin egin nahi dugu hezkuntza eta haiekin batera landu nahi ditugu baloreak guztiok elkarrekin. Ez da pertsona jakin batentzat, talde jakin batentzat. Kulturaniztasuna lantzen dugunean, lantzen dugu errealitatetik. Bizi gara gizartean hitz batean eta hori da landu nahi duguna, ez? Hori da erdigunera ekar nahi duguna. Denok ditugu gaitasunak eta gabeziak, inor ez da erabat gai eta inor ez da erabat ez gai. Nigandik hasita nien naiz erabat gai gauza askotarako eta nire ikasleekin egunerokoan ikasten dut beste modu batean begiratzen, beste modu batean ulertzen eta beste modu batean ikasten. Orduan, aipatu da ere bai, zergatik ez diogun eutxi, ez diogun dinote gizarte bezala edo hizkuntza bezala ezaion eutxi honi aurretik ere. Ari gara tabu gai batzu ez hitz egiten, eta askotan beldurretik bizi dugu, ez? Nola landuko dugu minbizia 4 urteko gela batean, baina nork azalduko dio, ez? Ume bati 4 urterekin zer den minbizia, zer den gaixotzea, zer den hiltzea, baina egun batean 4 urteko ume bat gaixotu egiten zaigu, eta orduan gelan aurkitzen dugu irakaslea, beldurrez, ikasleak, familiak, orduan familia bakoitzak kontatzen dio zerbait aurrari eta aurrek gelara ekartzen dute, hau gertatzen da minbiziarekin, baina gertatzen da denarekin. Orduan, material hau ekarri dugu, alde batetik, hizkuntza aldetik zuzena delako edo egokia delako askotan ibili garak komila asko erabiltzen, ez? Gu orain gure artean normala edo polita, esan dugu ez zer dan egokitasun hori, eta alde batetik lasaitasuna, ez, ikasteko gaudelako gu ere hemen, baina material honek dakar hizkuntza alde horretatik zuzentasuna, tabu horrekiko apurketa bat, ez, esan hau lantzeragoaz, ez bakarrik gertatu zaigulako, eta 4 urteko gelan edo 3 urteko gelan minbizi kasu bat daukagulako, hau landuko dugu, denok ezagutzen dugulako hemen, dugun guztiok ezagutzen dugulako zorionez edo zoritxarrez minbizia duen edo izan duen norbait, eta honi buruz hitz egin behar da. Heriotzari buruz bezala, denok hilko gara egun batean, eta umeak batzutan horren beldur dira, baina zergatik dira horren beldur. Gu helduok garelako horren beldur, edo ez diegulako azaldu hau nondik datorren, gai guzti horiek erdigunera ekartzea ezinbestekoa da, ez direlako gutxi batzuenak, denonak direlako, denon errealitatea delako. Gero, kurrikulumean ere txertatu beharko genuke hau, zer nolako helduak nahi ditugu etorkizunean, ez? Ikusten ditugu sareetan, albistegietan, fobia guztiak, hauen gorakada bat gainera ere bai, horren aurrean, hezkuntza, ez? Hezkuntza da ezinbesteko zutabea horretarako. Pentsatzen dugu ere gai hauek zeharka lantzen ari garela nolabait, baina ikusi dugu agerian gelditu da zeharkako hori ez dela nahikoa. Eta ekarri behar direla erdigunera eta kurrikulumaren parte izateko bide horretan, esan dugu eta etengabe ari gara esaten, zubigintza lan batera gatozela, eta pentsatzen dugu oso aproposa izan daitekela tresna hau. Aipatu duzu ere bai bizikasi eta bat taldea, eta horren baitan ere eta horrekin batera bat egin dezake material honek. Eta gero eskolatik haratago lantzea ere bai, ez? Hizkuntza formala daukagu, eskola bera, hizkuntza ez formala, eta gure aurrak eta gazteak egoten dira aisialdi taldeetan, musika eskoletan, bertso eskoletan, antzerki eskoletan, dantza eta abar, eta horietarako ere badugu materiala. Horiek ere ari direlako besten, nola edo ala. Eta gero bestalde herrigintza, ez? Herria bera edo auzoa bera ere badelako ari delako esten, eta ari da esten aurrak, gazteak, baina ari gara gu esten ere bai guzti honekin batera. Eta ebaluatzeari dagokionez, orain ebaluaketa saioekin gabiltza irakasleok buru belarri, eta ebaluatu ditugu adibidez, ea aurrak, posturteko gelan, ea aurrak jolasterako orduan, genero rolak kontutan hartzen dituen, edo baztertu egiten dituen, eta jolasten duen neskak printzesa izatera eta mutilak futbolaria, edo horrekin ja lortu dugun apurketa bat. Hori ebaluatzen dugu, baina ez dugu lantzen. Esan nahi dut, ebaluatzea oso garrantzitsua da eta lan handia eginda azken urteetan ere bai kompetentziekin eta barrekin, baina ebaluatu aurretik egin behar dugu eskaintza bat, ez? Eta lanketa bat ondoren ebaluatu ahal izateko.
aipatu duzu ere bai mailinguru bat, eta mailinguru horretan, bueno, ez dugu parte hartzen, atsegin handiz hartuko genuke parte, eta uste dugu gainera ekarpen polita egin genezakela, eta harremanari dagokionez, bai, izan dugu harremana eta badugu horrekin, baina nahiko genuke estutu, eta zu begintza horretan jarraitu, eskerrik asko. Bai, nereak aipatu duen azken honetan, ni egon naizelako bilera gehienetan hezkuntza ordezkariekin, bai sailburu ordearekin eta gero berrikuntzako Mikel Juaristi buruarekin, ez? Aurkezpen berbera egin genuen, eskaintza berbera, eta oso harrera ona izan genuen, egia da, oso posikatera eginen, oso uste dut oso ondo ulertu zutela zer zen, zer eskaintzen dugun, eta gu ez gatozela ona zer saltzera. Guk doain eskaintzen dugu dana. Gertatzen dana da, hau, errealitate bat bihurtu alizateko nolabaiteko errekurtsoak behar dira. Esan nahi dut, eskoletara joan, eskoletan hau azaldu, irakaslegoari azaldu eskaintza hau, eta ikus desan erabilgarria duela, nola mugitu daiteken web horri honetan, berak behar duen egoerari aurre egiteko material egoki bat bilatzeko. Guzti hori egiteko azkenean dirua behar da. Eta hitzarmen bat eta hitz egin dugu hezkuntza sailarekin, eta momentu honetan ez dago erantzunik, dirudienez, ez dielako enkajatzen momentu honetan diru bat horretara dedikatzea. Guk eskaintzen genuen, diru hori da pertsona bat edo pare bat kontratatu alizateko, lan hau eskolaz eskola egin alizateko ikasturte bat edo ikasturte pare batean. Dirutan hitz egiten badugu ez da dirutza bat, 194.000 euro edo pentsatu dugu izan zitekela lan hau aurrera egiteko. Baina, lehen aipatu da, hau ez da biziposarentzat, ez hau da gure asmo hau edo guk prestatutako hau edatzen joateko, ez? Eta laguntzeko gago zorratzean, esan nahi dut, elkarteak horretan ados egongo dira eta atzean egongo gara, ez? Behar den tokian eta eskolaren batean, gaixotasun arraroen inguruan, zeo zer gehiago jakin nahi badute material horrez gain, hor gagoz prest joateko, azaltzeko, ze egoeratan bizi garen alako seme edo alaba bat dugunok. Esan nahi dut, hori biziposatik beti egin dugu, ez? Eta egiteko prest. Eta momentu honetan hezkuntzatik esan digute, stand-by baten gaude, momentu honetan ez omen dagoelako presupuesto dio, behintzat bere plangintza barruan ez daukala momentu honetan zera. Berba honak egia esan eta oso harrera ona izan genuen, eta hori eskertzekoa izan da bai, nik uste dut oso ondo ulertu zutela gure eskaintza, baina momentu honetan hortxe gaude, ez dago ez aurrera pausurik. Gustatuko litzaiguke aurrekontu berrietan halako ez dakit gauza baterako tarteren bat edukiko balu, baina ez dakigu, ez daukagu erantzunik gaur egun. Eta behin eta berriro zehaztu nahi dugu gu laguntzeko gatoz, zubilanak egin, egoera hori bizi duten irakasle edo aisialdiko taldeetan hor laguntzeko presgado, azkenean zenbat eta gehiago lagundu alde horretan gure seme-alabek erantzun egokiago bat hartuko dutelako, ez dakit ulertzen didazuen, ez? Hori da gu mugitzen gaituen indarra edo. Eta guk zabaldu nahiko genuke, agian nire semea ez du beste irakasleen batek eukiko bere gelan, baina nire semearen antzeko besteren bat ziur dagoela, ez? Eta horri mesede egin albadio ikasgelan halako lanketa bat ikito, venga, aurrera, ez? Horretan gaboz. Eta bai gustatuko litzaidake, bai batzordenetatik eta, zerbait gertatuko balitz, horretarako gagoz. Eta laguntzeko, ez da bakarrik, diru bat emon eta batek daki zer, ez. Eta gardentasun osoz jokatuko genuke, orain arte beti egin dugun moduan, ez? Hori da gure proposamena. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Hain taldeek bigarrentzan txanda badute, ez dakit Kanto Andreak zerbait esateko duenik, ez? Arrese jauna?
Bai, bueno, eskerrik asko egindako galderei erantzuna emateagatik. Besterik gabe, apunte edo gogoeta bat, ez? Nik uste dut lankidetzak baduela gauza bat, edo guk horrela ulertzen dugu behintzat, eta da prozesuak martxan jartzen direnean hasieratik kontatzea implikatutako sektore ezberdinekin, eta horregatik aipatu dizuet, ea zuek nolabait parte hartu izan duzuen hainbat, hezkuntza sailak gaur egun indarrean dituen hainbat proiektutan, izan eskola publikoaren plan estrategikoa, izan inklusio markoa, edo dena delakoa, iruditzen zaidalako askoz ere aberasgarriagoak direla proiektuak hasieratik aniztasun bat islatzen baldin badute, eta ez bakarrik aniztasun bat islatzeagaitik, bere horretan baizik, eta askoz ere begirada integralagoarekin osatu ahalko direlako hasieratik kontutan hartzen baldin badira, eta abar, uste direla izan barko litzatekela egiteko modu bat, gainera aipatu duzuen eskuzabaltasun hori kontutan hartuta. Gure partetik, besterik gabe, dakizuen bezala aitortza egiten duzuen lan horri, eta eskerrak ematea gaurkoan zerbaitetarako aportatzen baldin badu hezkuntza batzorde hontan egotea sikiera ikusgarritasunari dagokionan, ongi etorria. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bilbao Andrea, zure ditza. Bai, ez azpimarratzeko, ez azkenean gaur egun daukagun gizartea etenbako aldaketetan murgilduta dagoela, eta aniztasuna dala, era guztitako aniztasuna, zer izatekotan ezaugarri nagusia, ez? Ezinbestekoa da gainera aniztasun horri hezkuntzak behar bezala erantzutea, azken baten, hasieran aipatu dut, gizartearen isla da hezkuntza, eta hasieran aipatu dut dana da, oraingo eta etorkizuneko herritarrak prestatzea jagokola, ez? Inklusioak nik uste badaukala alde pedagogikoaz gain beste alde bat hain garrantzitsua edo garrantzitsuagoa izan daitekena, eta da alde etikoa. Eta hor guztiz bat nator, aipatu dozunean naturaltasunez hitz egin behar dela gai guztietaz, gai tabu, aipatu duzu, nik esango nuke gai tabuak eta egoera tabuak guzti horreitaz hitz egin eta jardun behar dela hezkuntza sisteman, ezin da gai edo egoera taburik egon, naturaltasuna eskaini behar jake batez ere nozitzen ari direnei, eta inguruan dago zaneiz, ez harritan arazo gehiago izaten da inguruan dagoenak, ez dabalako jakiten zelan harremana egituratu, zelan tratatu, eta barrez. Uste dut lankidetza bideak esploratu eta bilatu behar direla. Uste dut koordinazioa ezinbestekoa dala, alde batetik duplizitateak ebitatzeko, azken baten hor biziposa barruan dagozan hainbat elkartegaz, edo hainbat elkartek hezkuntza administrazioagaz bez, olaskidetzak eta elkarlanak baditu, orduan, hor ikusi behar da, duplizitateak zelan ekidin, ikusi behar da, eraginkortasuna zelan handitu, zelan indartu, eta batez be begiratu behar dana da, ezer ez daitela geratu landu barik. Eta norabide berean jardun toki edo esparru desberdinetatik. Baina uste dut helburua benetan dela oreka emozionala zaintzea, bai ikasleengan eta irakaslengan edo profesionalengan. Zesarritan ikasleak izaten ditugu, baina irakasle garenok eta horrelako egoeratan ibili izan garenok, badakigu sarri askotan oreka emozional hori bideratzeko eta aurrera eroateko laguntza eta baliabideak behar direla. Ikasle, irakasle, esango nuke komunitate guztiaren oreka emozionala badala guztion buruetan eta egon beharreko eta erantzun beharreko kontua. Así que eskerrik asko eta animo. Eskerrik asko, bain 5 minutu dituzue, amaitzeko zerbait esatea nahi bat dituzue. Gauza labur bat bakarrik, guztiz ados nago esan gure dut, lankidetza, eta bai aipatuko nuke, ni 39 urte eta pikutan egon naiz irakaskuntzan, eta urte askotan
nire indar gehienak inklusioaren alde egin dut lan. Esan nahi dut, hezkuntza sistema ari da bide horretan. Esan nahi dut, gu ez gatoz ona hezkuntza sistemari esateko, zu, emetik joan behar duzu, ez, inondik inora, Osea, gure asmoa da, badakigu, oso ondo dakigu, hemen gagozenok, hezkuntza sistema eta hezkuntza arduradunak eta bide horretatik doazela eta gainera ados gagozen bide batetan. Biziposa material hauek utxune bat osatzeko edo gehigarri bat bezala dakartzagu ona. Esan nahi dut, ez da okerreko bidetik doan zeo zer zuzendu alizateko, ez. Baina gu gure elkartetatik eta gure egoeratik bai ikusi dugu eta ikusten dugu, batzutan utxune batzuk daudela, gauzak ez direla edo sarritan ez jakintasuna gaitik edo, bueno, ez duzulako topatzen, niri irakaskuntzan sarritan gertatu zait, aurrez aurre egoera bat izan eta honi nola, ez? Eta bilerak irakaslekin ez dakiz zer eta hor asmatu ezinik, bueno, halako egoeratan dauden, edo guk ezagunak ditugun egoeran aurrean dagoen irakasleari esku bat luzatzeko gatoz. Ez da beste edo zerren kontra ez inondik inora. Hau da, proposamen baikor bat, erabilgarria, uste dugu erabilgarria izan daiteken material bat eskaintzen dugula, gure lana doakoa izan da hasieratik, eta hortxe gagoz gainera lagundu alizateko eta elkarte berriak sartzen badira. Esan gure dut, baikor eta biziposa barruan gaudenok argi dugu, ez? Biziposa da, naizta egoera latza batean egon, venga, aurrera, irribarre batez eta aurrera, ez? Gure semea labontzat mundua hobeago bat lortu nahian eta hor gabiz jotake, ez? Horregaitik dinot, hezkuntza sistema badoa bide horretatik. Hau da, bueno, beste erabilgarria izan daiteke gure ustez, eta horrela frogatu da, ze hau frogatuta dago, ez gatoz ona utxean, ez hau frogatuta dago ikastetxetan, eta irakaslek erabili dut, eta ikaslek ez guztia, baina gauza asko bai, eta, bueno, uste dugu garrantzitsua eta baikorra izan dela erabili diren toki horietan, ez? Azken finean, eta ez gabiz bakarrik gure semea labon egoera hobetzeko zera, guztiona. Ze guztiok izan behar dute kontutan alboko kideak zer duen, edo ze egoeratan ari dan, edo aitite hil zaion eta familia guztia hankaz gora da bilen, egoera horri lekua emon eta hitzegina izateko. Gauza batzuk agian kurrikulunen izango dira, beste batzuk kurrikulunotik kanpo edo aizialdian edo dana dalakoa, baina egoera horiek maigainean jarri behar dira. Eta erakunde eta sari gara agenda publikoan jarri behar dira egoera hauek. Eta pixka bat ikusgarri egin. Ez dut, eta eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Maider, Nerea eta Luismi, hezkuntza batzorren izenean eskerra berriz ere agerraldia egiteatik, eta, bueno, honekin ja amaitutzat ematen dugu. Zegoen agerraldia, eskerrik asko.